Izango da, Iriarte jauna, zuk daukazu hitza. Bai, lehenik eta behin eskerrik asko, ona etortzeagatikan eta ongi etorria eman, ez? Bestetik hande baita, zorionako 30 urte bete dituzue. 30 udalerri, duela 30 urte UEMan sartu zian lehen udalerri horien perfila oso udalerri txikiak zian. Azkeneko hamarkadan lortu dezue udalerri ertain eskualde buruak ere barne biltzea UEMan, eta horrek ere eragina dauka zuen egitekoetan, eta nik uste UEMak momentu honetan daukan indarrean, ez? 80 udalerri esan bezala, eta milaka eta milaka pertsonen ordezkaritza. Arnasgunez hitz egiten hasi nahiko nuke, nik uste guztio jakitun izan behar dela hizkuntza batentzako arnasguneak ze garrantzia daukaten, ezta? Hizkuntza batek hegemonikoa izan behar du bere garapena eta bere unibertso propioa sortzeko, hizkuntza bat bizirik mantentzeko, hizkuntza bat hitz egin da izan behar da, baina hitz egin da era natural batean, ez? Garapena horren baitan ematen delako, ze bestela hizkuntza bat minorizatu da neurrian ahultzen dijoa, eta zentzu hortan bere aberastasuna galtzen dijoa. Horregatik izugarrizko garrantzia dauka arnasguneak indartzea, zabaltzea, eta arnasgune horietan ehuneko 70 ehuneko 80 pikua bilakatzea. Esan egiten da hizkuntza batek bere bizi garapenerako behar du nagusi izan, eta natural hitz egin, naturalidade hortan beste aberastasuna irabazteko, ez? Hizkuntza bat gauza bizi bada, eta bizia neurrian hil daiteke ere. Orduan zuen eta UEMaren garrantzia azpimarratzea lehenik eta behin, eta arnasguneak zaintzearen beharra, ez? Beste arlo batzutan etxe bizitza lurraren legean eta etxe bizitza politiketan eta horrela hirigintza planeamendutan adibidez zenbait aipu egiten dira, kontutan hartzekoak gutzako importanteak dira, eta horregatikan hizkuntzaren gaia transversalki edo zehar lerro gizan kudeatu beharko genuke oroar, ze hemen pertsona eskubidetaz eta herritarren hizkuntza eskubidetaz, azken finen beraien eskubidetaz ez egiten egalako, baina zer esanik ez herri euskaldunetan, ezta? Orduan, gure aldetik behintzat oso interesgarria iruditzen zaigu hemen agertu dian datuak, eta bai, zuek esaten duzuenarekin ados gaude, azkeneko urteetan aurrera pauso handiak eman dira, baina badirudi malda hortan edo gain batzuk ikutu ditugula. Ez gurik eskatzen gaituna ez da maila orokorrean eman dira aurrera pausoak, baina arnasguneetako datuak beste batzuk dira. Eta arnasguneetan ematen nahi diren hizkuntzan erabileraren datuak ez dira azkeneko urteetan goranzkoak, alderantziz, beranzkoak dira. Oroar Euskal Herrian gune ruraltatikan hitz egiten da momentu honetan edo hiztun gehiago ditu euskerak, baina hiztun kopurua eta ehuneko kopuru horiek udalerri euskaldunetan berazko joera eduki du, ez. Hau da, inoiz erdera entzunez dan plaza hoietan, momentu honetan erdera gerozta gai entzuten ari da, eta hoi kontuz edo aztertzeko gauza da, azken finean, arnasguneak hizkuntza batek behar ditulako, ezinbestean. Orduan fokoa, datuak irakurtzeko eraien, claro, hemen udalerri euskaldunak agertzen dira, baina gero ñabardurak, ez? Ni Tolosaldeako naiz, Tolosaldean udalerri aduna batean duela 10 urte euskera hegemonikoa zan, eta momentu honetan, plazan beste erderak entzuten dira, erderak, hau da, beste hizkuntza batzuk entzuten dira, eta horrek azkenen gure hizkuntza txikiari kalte egiten dio, hau da, lehenago esaten genuen bezala hizkuntza batek arnasguneak behar ditu. Zentzu horretan, azterketan ñabardura txiki bat, Asunción Klinikarena ez dit harritzen, datuak ez bialtzea, bertako izan da eta zerbitzua ezagututa, datuak beldurgarriak dira, bertan dagoen langile espezialista gehienak alde batikan, eta ezagukizu zuei, zituzte espezialista tituluak, hemen behin eta saldu da, kanpokoak dira, eta ez dute euskera menperatzen, ez da zipitzik ere, zero. Orduan, aurrera nijoaz, bestela denbora, eta pediatren gaia oso importantea gure ustez, eta kezkatzekoa. Udalerri euskaldunetan, UEMakoetan eta euskaldunetan eren batek euskara ez jakitea, gu guztiok bizitzan dugu metxike ditugunak, nahi azkeneko kasua duela 2 hilabete, nire semeak 4 urtekin ezak erderaz.
hasten da, baina ez daki, ikasiko du, badakigu ikasiko dula, ze hizkuntza menperatu eta zapalduaren artean badakigu hizkuntza nagusia ikasiko dutela, baina momentuz ez daki eta nire semea zan gai beraren hankeko minak medikuari espresatzeko. Eta hori oso gogorra da. Eta hemen, hizkuntza eskubidea egia, baina norberak dituen eskubidea ere, eta gakoa, zuek esan duzuen bezala, herritarrak euren eskubideak bermatuak izatea egon barko luke, eta langile euskaldun bat elebiduna da, zerbitzua bi hizkuntzetan eskain dezake. Eta langile elebakarra da, eta herritarren zati handi bati ezin dio zerbitzu hori eskaini. Beraz, gure ustez, kezkaz ikusi behar dugu eta gaiari dagokion lekua eskaini behar zaio. Kezkaz ikusten dugu osasun plana, osasun planeko euskera plana barkatu, 2013ko azala, amaituta dago, ebaluatu gabe dago, eta bertan jarri ziren helburuak bete gabe daude. Larrik ikusten dugu, ze honek erakusten digu, kasu honetan gobernu honen agendan nun dagoen, ez? Plana amaitu zen 2019an, plan berrik ez dago, eta hori erakusgarri da, hizkuntzak, euskera kasu honetan, osasun sailean, ze garrantzi hartzen duen, eta gure ustez lehentasunezko gai bada, azkenean hizkuntza eskubideak urratzen direlako, eta aparte, herri baten nortasunaren zati bat hizkuntza dalako, edo nortasun nagusia dalako, eta arriskuan egon daitekelako, arnasguneetan euskaren presentziaren eta egoera ez delako duela urte batzuk zan bezailakoa. Egia da, arnasgune horietan, arnasgune gehiago egongo daitezke, baina dauden arnasguneen kalitatea txikitzen ari da. Beraz, gure ustez osasun plan horretan, osasun sailak duen euskara plan hori berregiteko garaia da, eta agenda politikoan lehen lekuan jartzeko garaia da. Zentzu horretan, galdetuneko genizueke, ea osasun sailetik zuekin harremanetan dauden, ez bakarrik datuak eskatzeko gara, baizik eta harreman hartu eman zuzenik dagoen euskaren sustapena emateko. Bestetik zeintzuk izan beharko luketen, 3. osasun euskara plan honen oinarriak eta nola gauzatu beharko lirateken, eta zer irtenbide eman beharko litzaieken pediatria kasuei eta famili medikuen egoerei, ez? Dianik, gure ustez dialako oinarrikoak eta jada beteak egon beharko luketenak, edo jada euskalduntzea bermatu beharko luketenak, eta momentu honetan ez daudenak, ez? Orduan guk lehentasunak hor jartzen ditugu, euskara planean, pediatrian eta famili medikutan, eta hauetan gutxieneko horiek bermatuak egon daitezen, ze pauso eman beharko liaken galdetzen dizuegu. Eta beste gabe eskerrik asko. Azkenengo